Gaurko programa hasteko nire 3 esaldi favorito esango dizkizuet. Tatuatuko nituzke, horatzei beldurrik ez bania. 1. Korapilatzen jarraitzen badugu, ez dugu jakingo nola askatu. 2. Min egiten badizu, ez egon hor. Eta 3. Gerorik balego norantz da. Olatz Salvador musikari donostiarraren abestietako hitzak dira 3 esaldiak. 3. diskoa argitaratzeko gogoz dagoen honetan irrikaz egingo diogu elkarrizketa. Bertsolariak izango ditu oraingoan ere bidelagun. Gaurko programan bertsio afari bat eta saio musikatu bat izango ditugu. Eibarko Arrate auzoko bertsio afaria eta Donostiako saio musikatua. Hemen gaude, ez garen gu izateko prest, baina betiko hitzetik hortzera egiteko gogoz. Zuhaitzak bezain soil, bertsioak basan. Zorrotz aginak, zorrotz tiroa, ta tiro pitxoian azegiroa. Gazteak dileiekin han baina, hemen bildu da adin ertaina, ta gu jotasu, saiatzen gara zuek ein kasu. Gabon Arrate goza ezazu. Egun gutxi falta dira Olatz Salvador musikariaren 3. lanak argia ikus dezan. Aldaketa dakarren diskoa izango omen da, eta bertsolariek egindako hitzak ere jasoko ditu donostiarraren lan berriak. Korapiloez, hitzez, bertsoez, norantzaz. Badugu zertaz hitz egina Olatz Salvadorrekin hitzetik hortzeran. Olatz, zer sentitzen da disko berria atera aurreko asteetan? Egia esan, daukate urduritasun puntu bat. Egia da, egun bakoitzari naizela oso ondo aprobetxatzen azkenengo prestaketetarako. Nabaritzen duzu zure zaleak zain daudela? Bai, nabaritzen dut eta batzuk esplizitatzen diate baita ere. Nabaritzen dut zai daudela eta baita ere batzuk nahiko kritikoak direla orduan daukat olako bertigo bat ere aldaketa bat egin dudalako, behintzate soinuaren estetikan. Uda aurretikan abesti batzuk ezagutu genituen, nolako harrera izan dute? Oso ona, egia esan. Martxoaren 21-ean hori iritsi izan udaberriarekin batera Basan. Hori izan da harrera jendetsuena edo izan duena, baina aldi berean ere aldarrikatu nahiko nuke hortaz aparte eta zenbaki eta gauza guzti horietaz aparte hori beste 2 kanta atera ditu dara baita ere, Gerorik balego eta Azken eguzki printzak izanekoak. Eta hori naiz eta masiboak ez izan eta harrera desberdina izan, harrera polita izan dela baita ere. Guk harrera egingo dizugu zuri hitzetik hortzeran. Donostian sekulako sarraskia egin dute. Zuen ametsik gaiztoenetan ere etzen alakorik azaltzen, baina zuek beste askok baino suerte hobea izan dezue eta aldegitea lortu dezute. Han gaur egungo Ibaetatik aurrera joan da Usurbil aldera, Arratzain aldera joan zeate, hangoitik Donosti osoa ikusten da, tan ikusten dizue zu pila bat, zuen etxeak erdi erorita, zuen lagunak egongo dira, hangoitik erreberri duten Donostiari begira zaudete. Usurbilera izan da gurea pauso harina, ala ere Donostitik daukagu urrundu ezina, ezin det hitzez azaldu, barruan daukadan mina, batzutan nahiago nuke gu ere errebagina. Arratzaingo punta ontatik zer nolako
magina, gurean egin dutena, hau da sarraski gordina, naiz eta sarri pentsatu dugun, gu ere erre bagina, soilik geratu zaizkigu, memoria eta mina. Memoria kontatzeko, gu gaude salbuta kanpo, garaiz egin genulako, arresi hartatik salto, naiz bertan hilko zituzten, eundaka gu bezalako, arindu bat sentitzen dut, bertan ez nengoelako. Baina nik amorrua dut, gainezka gaur bihotzean, gorpuak daude kalean, eta gorpuak etxean, hau da hau ezintasuna, aruntza begiratzean. Zertan zaude itxasoa, geldirik zute ertzean. Naiz kantauri itxasoan, mila olatutan leher, guk hortik alde egin gendun apurrari esker, arresi barruan daude inude, morroi edo eta maizter, lehen gutxi zuten haiek, orain ez daukate ezer. Hori da sarraski batek, utz lezakeen ordaina, ta arresi zauritu bat, gerorako da hor baina, herria sutan taketan, ikus dezakegu baina, haizeak dakarren hori, ez da egur erre usaina. Haizeak haragi usaina, besterik ez du ematen, eta kaioak dijoaz, mokoan puska eramaten, jarrai dezagun begira, jarrai dezagun esaten, 200 urte barrutena, bertxotan konta dezaten. Ordurako geratuko, ote da hainbat ilustre, naiz eta denborarekin atera nahikoa lustre, erdia ustela dutenak dira, gure horren beste uste, harrera egin genienek, txikitu egin gaituzte. Harrera egin genien, ez armata ez malizi, ta herria beia beraientzat, zen ondasun ta gutizi, orain bizi iraute
badakigu, orain ea nola bizi. Aste honetan, joan zan asteko kontxaren ondoren agertu den notizia da, Euskal Kontseiluak animatu ditu traineruetako partaideak euskeraz gehiago egin dezaten edo. Azkenengo asteburuan ikusi zen irudia nahiko erdalduna zela eta zuek traineru bateko bi arraunlari izango zarete, biak euskaldunak, herri txiki bateko arraunlariak, eta kontxako asteburua heldu da, baina zuen patroiak erderaz hasi da azkenengo indikazioak ematen. Gure trainera zebilen hain, grinta animo biziko, herri guzia gurekin zenik ere nuen sinetsiko. Baina patroiak berak uzten hau, ni nahiko indar gutxiko. Vamos ta vamos goazenetik, inora ez gara iritsiko. Ai baino kontxan zaletasun bat bakarrik daukat borborka. Entzunagatik kontseilu eta saren aholku sorta. Gogoratzen dut gazte garaitan nola ibiltzen zan korta. Une honetan neri hizkuntzak ez dita inbeste inporta. Aibaneri baita gaztelerak, txepeltzen dizkit sasoiak, ez nau bat sentiarazten eta ezin heldu nere goiak. Trainerua izaera bat da, dauzka espiritu doidoiak, tamarrarte zenbatzen ere ez jakin gure patroiak. Profesionala izate horrek badakizu zertan datzan, mingaina baino hemen besuak ibiltzen ditugu dantzan. Tentsio hortan egin euskeraz, esaten dute errazan, gero erderaz ari direnek euren herriko terraza. Ai baino denak nola ez geran jende hori bezalako, euren terrazatik kritikatu zolako eta alako. Ni traineruan barrukoa naiz,
talan egina naiz bapo, ta euskaraz nahi dutez bestengatik, baizik ta ni naizelako. Sententziarik zuk ez bilatu Maialen nere epaian, kontu berbera da Hondarribin, Bermeon edo Pasaian. Zalantza batek jandit barrena, eta nago jakin nahian, segiten dezu ETB biko mikrofonoan garaia. Nik nere hitzari eusten diot bata oso gutxik bezala, futbolari eta pelotariak ikusitzazu bestela. Mikroa sartzen didatenean guk bizkarrean batela, nik euskeraz egiten diet ta eurek itzul dezatela. Ari zaizkigu bai nortasuna, maiz pixkanak alapurtzen, ta sentitzen naiz gelako eskor bat, maiz Coca-Colatan urtzen. Ez naiz jardungo arazori, zure onduan leuntzen, bainonak gerarazo txikiak arazo haundi bihurtzen. Olatz Salvadorren hirugarren lana izango dugu laster esku artean, aldaketa bat omen dakar. Zertan datza aldaketa horrek edo hori edo ze aldaketa ikusiko ditugu? Ba, usteet gehiena soinuaren estetikari dagokionean izango dela. Azkenean beste elementu batzuk erabilitu dalako eta azkenean usteet produkzio kontu bat dela. Ekoizpenari dagokion aldean gauzak desberdinak ditu dela. Ateratzen dan momentuan jakingo dut edo gustatuko litzaidake jendeak kontatzea nola bizitzen duen. Eta zerk eraman zaitu aldaketa horiek egitera? Usteet bizitzako gauza naturalak direla, ez? Osea, usteet denontzat bizitzako esparru desberdinetan momentu puntual batzutan aire freskoa dela aldaketa bakoitza. Soinu berria, estetika berria, olatz berria? Bueno, bezan daiteke, ez, neurri batean. Olatz zarraren esentzia mantenduz beti, baina beste kapa batzuekin edo beste kolore batzuekin agian. Eta jendearen esku utziko dut lan hau, baina badakat jakin mina, jendeak nola hartuko du. Zein diren donostiarren kezkak? Pintxotara joatea, zurrelan surf egitea, komunikatzeko frantsesa ikastea, baina nik uste dut kezka hauek direla donostiar estandar batenak, baina historikoak, 1813 edo datozenak. Hemen dauzkagu Jon eta Oiana, 1813ko bi Donostiako biztanle, eta urteak dira tropa frantsesak herrian dabiltzala, baino gatazka hundirik ere ez daukate eta ez dute inondik inora susmatzen zer etorriko den. Orduko donostiarrek beste kezka batzuk dauzkate. Beraien egunerokoan, beraien bizimoduan, Jon eta Oiana, zuek ze kezka dauzkazue. 1813ko donostiar batek, zer datorkion jakin aurretik, ze kezka dauzka.
Gaurko Donostin zeinote daba, goizeroko arazoa, bostetarako jeiki naiz eta portu aldera pausoa, euri langarra ari du eta belaino bat lausoa. Nere kezkada nola ote dagon, gaur goizean itxasoa. Gaur goizean itxasoa. Eta alere etxe handian, inune lana gomen da, 16 urte eta Donostira, behin zizurkildik irten da, gure etxeko Andre eta jaunek, zesen daukaten zesen da, itxasoa bare dela ere, maiz galerna izaten da. Maiz galerna izaten da. Eta ni berriz pixkana noa, portuaren bazterrera, 8 urtekin ja arrantzale, nere bizitzeko era. Hementxe nabil 3 txulotik, kalean gora eta bera. Nere zatia mundurik ez da, arresitik bestaldera. Arresitik bestaldera. Horiek dira eguneroko laneko kezka normalak, nik etxekoak urrundik zainduz, eginarren eginala. Etxeko Andreak josten jarri nau, soineko berrien galak, ta kezka daukat helduko ziren, bere gustuko oialak. Bere gustuko oialak. Eta oialik ez baldin badu, hori igual nere kulpa, bi arrauna lepoan banoa, eta ezin naiz izkuta. Nere aita hiltzen oso gazterik, behin itxasoan sartuta, ta orain nere ondasun dena da, arkutzi zidan txalupa. Arkutzi zidan txalupa. Ni saiatzen naiz marea gora, biderik ez oztopatzen, etxeko lanak ondo egiten, inorrez behaz topatzen, euren gustuan nik nola egin, ez pasan gutxi kostatzen, orain ikasi beharra daukat, frantsesa ondo ahoskatzen. Frantsesa ondo ahoskatzen. Bueno, uste, agerikoa dela, lesio txiki bat daukezula besoan, eta igual kasu batzutan laguntza beharko duzula edo. Orduan, hemen dituzu 3 lagunon, orduan, hemen daukezu aukera bakoitzari mesede bat edo zerbaitetan laguntzaitzeten eskatzeko aukera daukezu. Eta gero beraiek erantzungo dizuten, lagunduko dizuten edo ez. Maialen zertan hartuko nuken, komenialda esatea,
Urte askotan nerekin haze eraman ta aguantea. Pazientziaren basoa igual edukiko du betea. Ore bat da neretzat zure kopiloto izatea. Ore bat da neretzat zure kopiloto izatea. Egia esan txofertzarako ai ezin duta zaudezu. Zure zartuko zenuke baina berez ezin dezakezu. Deitu zaidazu nahi dezunean WhatsApp edo e-mail mezu. Eramanta ekarriko zaitut erretzez baldin badezu. Eramanta ekarriko zaitut erretzez baldin badezu. Sagardoteiko nagusiare, nik konpromisuan jarri, gure etxean afalgaraian gozea izaten da sarri, baina txuletak ebaten ola, nola aurkitzen naizen larri, zuk zeuk ebaki zaizkidazuta ez dauzkadanean ekarri. Zuk zeuk ebaki zaizkidazuta ez dauzkadanean ekarri. Baino ez didan ez pagatuko ezagin ez da anergela. Eta badakit favore horren eske azkar datorrela. Jakitun hortarako esku bat bakarra nahikoa dela. Ezur guztiak emango dizkite izazakurrei bezala. Ezur guztiak emango dizkite izazakurrei bezala. Eta azkenik nerean zate, ipini behar det lana. Bera urkeztu da rubia gisa horrelakoa da dama. Bere joera beti izan da oso estetiziana. Norbait behar dut nere hileak orraztuko dizkidana. Norbait behar dut nere hileak orraztuko dizkidana. Arrateko amak mirariren bat, izango du segurua. Ea nolabait berriz loratzen dizun daukazun burua. Laguntasuna mito bat dugu, hoixe nire akordua. Pelukeratzat nahi banauzuzuk 15 euro ordua. Pelukeratzat nahi banauzuzuk 15 euro ordua. Olatz, sortzaile askotan lan bat argitaratu eta esaten zaie, eta hurrengoan noiz? Olakoak entzun izan dituzu? Askotan, eta gainera, gizarteak, industriak eta sistema osoak hori sustatzen du. Nik puntu batean erabaki nuen ez nola gurpil hortan sartzeko inongo asmorik, eta saiatu nahi nula egiten gauzak, niretzat zentzua zekaten erabatean ez dut musika sortzen algoritmoaren zat, niretzako importantea da nire denborak hartzea, eta aldarrikatu nahiko nuke, bizitza motelagoa. Sorkuntza motelagoa kontsumo hitzare ze gustatzen. Abestiak ez lirateke kontsumitu behar, ez? Entzun baina kontsumitu justo kontrakoa agian. Orduan, bai gertatzen zaidala asko eta horren kontra borrokatzen saiatzen naizela. Eta nolakoa da zure sortze prozesua? Geldoa. Ikusten dezunez geldoa da. Eta gainera, askotan zeharkatu behar izan ditut olako blokeo
moduko batzuk, nire buruaren kontrako harriak ere bai, eta momentu horietan bai saiatu naiz adibidez, kide bertsolariengan pixkat apoiatzen eta beraiek letretan eta lagundu izan didate. Musikari bat, kontziente da, bere abestiak entzulearengan sor dezaken sentimentu ez edo eragin dezakenaz? Jo, ez dakit. Niri askotan iritsi zaizkit historia oso hunkigarriak, nire kanti buruz, momentu vital oso desberdinetakoak eta esango nuke espektro guztia zerkatzen dutenak, eta baita adinaldetik bizitzako momentu vital gehienetara iritsi direla nire kantak. Orduan hori da sinistezina, igual hori dena prozesatuko bagenu, ez dakit posible den ere, izugarria da, eta oso eskertuta sentiarazten hau, eta aldi berean ematen dit, gasolina jarraitzeko. Esaten dute, orain ligatzeko, pina bat buruz bera erabili behar dela. Ni, goiz guztienikoa, pina zarronekin bueltaka, eta ez du funtzionatzen. Bueno, gehienok igual entzungo zenuten notizietan eta Mercadonako pinaren kontua eta ez da, telebistan, ez da, zuek ere zerbait ez da, entzun dezuen. Bueno, zuek biok lagunak izango zarete, bakoitza bere aldetik zebilen. Nerea joan zara, egunero edo astean behin bezala asteko erosketa egiten Mercadonara, eta fruta eta barazkien sekziora joan zeranen, antxe ikusi duzu agin pina bat karroan sartzen. Iluntzeko zazpiak eta ara, Mercadona zarrontan biok batu gara, pina bat sartu duzu karro horretara, zu vitamina faltan ote zabiltza ba, larai, lararai, lararai, ote zabiltza ba. Vitamina mota bat, falta zait bai ados, ta horren bila ona heldu naiz aprapos. Zuatzo jatorra zinan, gaur gehiago askoz, ni badakizu baino, zuzertara zatoz. Larai, laralai, laralai, zuzertara zatoz. Ni ere ibili nintzen momentu txarretan, noizbait lagunen faltan, mimo beharretan, baina konpondu nuen guztia horretan, orain pina erosten dut baina almibarretan. Larai, lararai, lararai, baina almibarretan. Osasun antzatori, txarra da zearo, ninazu gozoago, ta osasuntsuago, oso lagun onak gu, izanak lehenago, aprobetxa ezazu, rebajatan nago. Larai, laralai, laralai, rebajatan nago. Aginetzaitez izan hain lagun baldarra, munduan maitasuna ez baita bakarra, asko maita zaitzaket naizta etzaren txarra, barrutik gozoa eta kanpotik lakarra. Larai, lararai, lararai,
kanpotik lakarra. Baino maite mintzeko daukadan erakin, sarrita azkarroi dit, odolak irakin, kanpotik zakarra naiz, barru gozota fin, hori probatu arte ezin dezu jakin. Larai, laralai, laralai, ezin dezu jakin. Probatu izan zaitut bestela askotan, ta enaiz murgilduko horrelako zopan, multinazional haundi eskasauen sokan, hobeduzu ligatu herriko azokan. Larai, lararai, lararai, herriko azokan. Konforme ba ez dizut egingo eraso, bestela ere badet nahikoa arazo. Egin dedana izan da, gaurkoan akaso, pina erosi naita, kalabazak jaso. Larai, laralai, laralai, kalabazak jaso. Olatz, eta zuk bertsolaritzarekin ze harreman duzu? Gaur egun iruditzen zait, oraindikan magikoa, naiz eta badakidan azalpen arrazionalak daudela horratzetik, oraindikan pentsatzen dudan bakoitzean harrigarria egiten zait, eta miresten ditut bertsolariak hola orokorrean. Eta bertsolari gustukorik baduzu? Batez ere emakumezko bertsolariak gustatzen zaizkit gehien eta ditut referente bezala, eta miresten ditut gehien. Izan daiteke nola ez Maialen Lujanbegoetetik hasi, Laia Martin, Nerea Ibarzabal, Ane Labaka, hori ezkenan hitzarekin jolasterera eta kriston unibertsoak sortzera animatzen den jende guzti hau. Eta zure lanetan, zure abestietan, bertsolariak presente daude, eurekin lan egiten duzulako, noiz hasi zinen eurengana jotzen? Esango dizut, beraiek edo beraietako bat hasi zela nigana jotzen, alderantzizko prozesua hasi zela edo lago goratzen dut behintzat. Nire auzoko jaietan, Amara Berrin, bertso saio bat egon zan, bertan zegoen Ane Labaka, eta ja handik ordu batzutara olako zirkulo berean hizketan komentatu zidan gustorengo lukela letraren bat, bestiren baterako. Eta hola zehose aktibatu zitzaidan eta esan nahi dut. Eta nola sortzen dituzue abestiak? Prozesu bakoitza desberdina izan da. Izan daiteke zerotik bertsolariak zuri letra bat helaraztea. Nire kasuan bai saiatu naizela gehienetan nik ematen testu inguru bat nire lan edo prozesu horrekin bat egiten zuena. Adibidez, hau kantan, Alaia Martinek idatzitako letra hortan bai botaniola amu hori ez. Eta hirugarren lan honetan, bertsolariek izango dute euren lekua edo presentzia? Bai, basan kantua Leire Vargas eta Oiana Aranak idatzitako letra batetik abiatu zen, adibidez. Eta bidean izan ditut hainbat saiakera, eta azkenean Izaro Bilbauren letra batekin sortu nuen kantu bat. Eta Olatz Salvadorrek badu bertsoaldi kutxunik? Hainbat etorri zaizkit burura, ez dakit ze txapelketetan izan zen, baino Mirena Muriza eta Nerea Ibarzabalek eukizuten bi nesken arteko bikote harreman bateko istorio bat, eta aipatzen zuten hori bat Hego Amerikarra zan, eta Bolivia hitz joku batea zan, eta
Hirugarren bollera, familian beraz, orduntxe bai urtengo doguna guk egaz. Zuk ederto ikasi zenduan euskeraz, ta Boliviara noa intriga bategaz, ea umea zelan dabilen erderaz, ea umea zelan dabilen erderaz. Oso argia dugu alaba iria, erderaz sartzen die guztiei ziria, ta ez dio inori hortan inbidia, bidai hau izango da biontzat saria, asko maite zaituta gora Bolivia, asko maite zaituta gora Bolivia. Markel Eizagirre. Zeba bertsolaritza emateu, bertso saio baten apuntau zen Gipuzkoako txapelketa guzti. Gipuzkoako txapelketan edo, bai. Oiane Perea, edo nire bizilaguna ere bertsotan eritzen da, eta hori. Balio du aurra? Araia. Nire ustez ere Oiane Perea, edo eta nire tutorea Paula. Neuke esango neuken Aiala Irurtia, da oso frikia bertsoagaz, da igorrekoa. Eta, bebai igual Katxin Madariaga. Katxin, bai. Nik hasieran pentsot arratiko nonor, baina, ostras, Katxin Madariaga da oso friki fan, Uste dut ikastolan izan genuen irakasle bat. Nire aizparen lagun bat. Bai, aita batzutan begiratzen baitarekin, baina gutitan. Bera aita bertsolari eta oran, etxean egoten da bertxotan batzutan, ez? Klaseak egitean adibide eta gertzen bazen bertxotako hasten zen bere bizitza bertxotan kontatzen. Egoten zela beti hitz egiten bertxo bezaleetaz. Bai. Dauz denbora guztien bertxan pentsetan, dauz klasin eta bertxo saioak entzuten, eta denbora guztien. Oiane Perea bertsolari famatu da hilako eta hori. Ez ezen dabez bertsolari gehienak, bertsoa puntu zentopeldo zuzen saio gehienak bai dauki esentzunde, eta ganaite dutzu horretaz berba. Eta daki ez zeureri buruzko kotilleoak, ez dakit, igual investidoa bielako edo, ez dakit, bai. Nori bururatu zaio aurtengo turismo kanpaina bertsolari eskatzea? Enek hori? Klaro, eta enek hori ezin zaio ez derresan. Turistak erakarri barrean, uxatu egin dituzte. Uxatu! Eta hartuko dugun lehenengo neurria izango da, Iguaran, Maia eta Elustondori Donostiako sarrera debekatzea. Udararo Donostiako udalak turismo kanpaina bat egin nahi izaten du. Beti zemaino zein lema hobea asmatuko eta aldan turista gehiena erakarri nahian. Kontua da urten, publizitate agentzia bat esan beharrean, guk gurea zer daukagu, bertsolariak esan du batek. Eta 3 bertsolari hauei eskatu die udalak turismo kanpaina berrirako lelo proposamenak egiteko. Alba dute koplatan. Zuek elkarrekin bildu zeate eta pentsatu ez dute. Turistak erakartzeko ez, uxatzeko leloak egin behar ditugu. Dena jartzeko alerta, obedirua komenta,
Aditurista pintxo bakoitzak balio du 3.50. Balio du 3.50. Ta zerbait gehituaz horri, turista jendea sorri. Donostiarrak zozoak dira, ta ez zaitezte etorri. Ta ez zaitezte etorri. Donosti ez da desberdin, zeukan nortasuna, en fin, zure hirian ere badaude, McDonald's zara Burger King, McDonald's zara Burger King. Ta turista imagina, kotxe zelduko bazina, Europan dagon garestina da, Bulebarreko parkina, Bulebarreko parkina. Ez dago parkin ederrik, eta ez dago altxorrik, ta zezenketak egiten dira, urtean bitan bakarrik, urtean bitan bakarrik. Aitala Kontxako jiran, sorosleik ez da askian, ta karabelak dabiltz gainera, ia 8 ito ziran, ia 8 ito ziran. Grosen surfista karneta, aztu zazu ondarreta, bakar-bakarri salbatzen dira, altza eta bidebieta, altza eta bidebieta. Metro eta bere obra, ez joan Kontxoa ondoran, beste bat gehiago joan ezkero, ondoratu egingo da, ondoratu egingo da. Ta ojo pintxo dosia, tabernetan erosia, iaz alerta haundia izan zan, hemen salmonelosia, hemen salmonelosia. Donosti bada betea, hor da Zumaia maitea, baina mesedez ez okurritu herri hortara joatea, herri hortara joatea. Egan hainbeste bertuten, ikusiko zendun zuken, usoak non nahi agertzen dira, takaka egiten dute, takaka egiten dute. Neretzat azken prediku, arren etxean gelditu, Beinola izan zen talderen batek, berriz armak hartu ditu, berriz armak hartu ditu. Ze bertsolari da zure abesti hau? Basan? Esan ezakete Miren Amuriza, Basa bere liburuagatik,
baina, bueno, letra egin dutenak Leire Vargas eta Oiana Arana direnez, behaiek esango ditut. Zintzilik? Ez galdetu ondo zegatik, baina Nerea Ibarzabalekin lotu dut. Ez garen gu? Maialen Lujanbio. Gu ez gerean beste gu batzuen azalean jartzen oso ondo dakirako. Euria? Hau da igual, bueno, ez dakit oberena edo okerrena, baina Jone Euria. Gerorik balego? Ane Labaka. Hitzetan eta errimetan daukan erreparatzen dion horregatik, ez? Hitzak oso bilatuak direlako beraien artean bai fonetikoki eta enkajatu dezaten. Korapilatzen? Alaia Martinekin lotu dut. Asteko hitzekin korapilatzenko daukanera eder horrengatik, eta baita ere gogoratu naizelako soka izeneko txakur bat ez dakit daukan, edo bai behintzat bat zeukala. Eraman azazu? Aize Arana eta Nerperitzekin lotu dut, irudietan agertzen direlako, bideoklipera etorri zirelako eta konpartitzen dutelako egun hortan euki genuen esperientzia raro hori guztiok elkartuta laztantzeana eta hori, irudetan ikusi daiteke nagatik. Azken eguzki printzak? Ez dekin oso ondo norresan, agian konprometituko nurako norbait, baino pentsatu eta nintzen baita, esatea. Irailaren 6an jokatu zen 58. Lizardi saria Zarautzen. Zarauzko modelo aretoa bertsozalez beteta, Aitor Tatiegi Oñatiarrak irabazi zuen aurtengo txapela, eta Andoni Rekondo Hernaniarra gelditu zen bigarren. Naikari Gabilondo bertsolari zarauztarrak jantzi zion txapela Tatiegiri. Bertso honenaren saria ere Tatiegi berak irabazi zuen. Hona hemen Lizardi sariko txapeldunaren agurra. Ez da izan lan bikaina, zuen baimenaz apaina, gaur pozak hartu dit gaina, bigarren denen ordaina. Urtarrilean hasi genuen, bertso eskolen azaina, naiz lehiaketan bertso gintzaden, oso zaila eta labaina. Udazkenean ostoak gisan, erori gintezke baina, Beñonezkero ikasi dugu, berri zutitzeko aina, berri zutitzeko aina. Euskal Herrian emakume musikarien loraldia dago? Uste dut, planteamendu hori pixka trampa dela, ze esan dezakegu agian lehen baino emakume gehiago ikusi daitezkela, baina loraldia bera ez dakit hitzoiekin esango nuken, ze panorama nahiko gordin dago, ez gera iristen eszenan dauden 100% ere, urruti gaudela esango nuke oraindik berdintasun bat aipatzeaz edo, eta emakume musikarien loraldia dagon horretan, esango nuke gizon gehiago atera direla emakumeak baino. Nabaritu duzu inoiz deitu izan zaituztela emakumearen kupoa betetzeko, emakume bakarra izateko? Bai, hori gertatzen da, noski, bai. Batzutan gehiago nabaritzen da bestetan baino, batzutan esplizitatu egiten dizute. Hori pixkat, ez dakit, niri pixka kontraproduzentea iruditzen zait. Ez dakit, ez zait iruditzen nire musika balioan jartzen duenik horregatik deitzeak. Ulertzen dut nondik handan eta ulertzen dut batzutan badagoela borondate on bat emakumeen presentzia bermatzeko,
eta beharrezkoa iruditzen zait, emakumeak egotea, baina aldi berean musikari bezala ez da asko baloratzen egindako lan guztia. Eta zer esango zenioke bere gelan, gitarra eskutan hartuta, abestiak sortzen, lehen aldiz sortzen hasi zen Olatzorri, gaur egundik begiratuta? Ez dakit, ona izango litzakez esatea, zeren errestasun handiagoa nekan momentu hortan kantak sortzeko, ez nekienean inork entzungo zitunik, orain baino. Sentitzen dudala altearen bestaldean dagoela jendea ordeika, eta agian presio hori denean blokeoa sortzen didana. Bai, beti gustatuko litzaidakela gogoraraztea, konfiantza edukitzea nire buruarengan, eta hori duela gutxi sare sozialetan jarri nun baita ere momentu hortan elukela sinistuko ze gauza ederre dauden etorkizunean zain, ez? Jargaitezen aurrera begira orain. Disko berria, kontzertu bira aurretikan, nor izango dituzu alboan eta nolako kontzertuak ikusiko ditugu? Bueno, zuk esan bezala, disko berriaren argitalpenetik justo denbora gutxira, planteatu ditut aurkezpen txikiagoak, formatu txiki batean solasaldi moduan, eta gero justo jarraian areto desberdinetan aritzeko aukera izango dut, eta ordena prestatzen ari gera espektakulo bisuala, sonoroa eta hola holistikoa edo esango dut izan dadin. Alba da behintzat energia hori eta dantza hori konpartitua izan dadin nahiko nuke. Olatz Salvador, eskerrik asko, tarte hau guretzat hartzagatik, eta gustora konpartituko dugu zurekin dantza hori hemendik aurrera ere. Mi esker. Ai Donostiar maitea ez utzi ezer amesteke, jarraitu ametxetan eta tinko eta fuerte, naiz eta Donostia hainbeste arrotzez bete, hemen zaudeten dena gure esperantza zarete, hemen zaudeten dena gure esperantza zarete. Donostia bihurtu da munduko kapitala, atzerritarrez bete zaigulako berehala, naiz egunero jardun zapaldu batzuk bezala, gogoratu giroa hau ere Donostia dala, gogoratu giro hau ere Donostia dala. Naizatioak eutxi eta mantendu kuartela, nazio imperialak helduarren dena dela, ezin dute itzali herri soil baten kandela, nabaritu dadila oraindik sutan gaude.